Beti eskertuko diot aitare horren zintzo jokatu izana. Alde batetik argitu zidan nik idatzitakoa lar literarioa zela egunkari batean argitaratzeko. Eta beste aldetik ez zidan iritzi zuzen bat eman, ez zuen esan zutabea ona da edo txarra da. Kontakizun batez apaindu zuen haren argudioa, balorazio zuzenik gabe. Horixe izan nuen gogokoen. Alegia, kontakizunarekin askoz garbiago ikusi nuen dena. Izan ere, kontakizunek errealitatearen ñabardurak jasotzen dituzte, eta ñabardurak dira bizitzan importanteenan. Bitxia da nola egiten duen lan oroimenak, nola geure erara gogoratzen dugun, garai batean ustez errealitate izan zena fikzio bilakatuz. Familietan horrela funtzionatzen du behinik behin.